Erromerize, zepset esan, sonu edo zezo? Erromerize zela. Gero baino, zer gehiago, musik gehiago. Gernikeko atzu bezoten zeuden urtaro. Ez denik, ayuntamentuak edo ziren da. Da hori falekin dana bebai, usie. Da gure egitek beti boltziluan kolearak. Kolearak joten zuen nire egitek. Artista izan kolearak joten. Da gerra denporako kolearak bilkutzu zuen gordeta. Aluminioskoak, soldadu egitzitean gure bezerri. Da ere egin zuen, klin-klinin beharrien, klan, zuen zaratia desbardinen. Egun guztietan, oira joan orduko kolearak joten zuen. Lehenengo erresario berrezago. Ama porrozaldi. Erresario utziparik? Utziparik. Amak izaten nire, untxe, patatak ez oitu bituz dake, hasi zuzan bostamarreko. Bostamarreko izaten da. Erresario hartu, txapelak endu, errestazio. Bostamarreko? Bostamarreko izaten zen amak. Garrezetak egin zen duen erresarioa danok, umeta danok, txikeldi. Aike, ez nik erazten dut esan, bezek, asko kuen duzulez, da gero joat esan, zeu zer aspiren hartu, degun guztietan Andrameire. Notez ikarte edo, ez barrezek ikarten. Du zien bat ematen zorra da, zer dinon edo zer dauen Andrameire. Beran txikitua edan, edo bi, azan relazioa dukutxuzuna. Andrameko tabernan. Baina gero, koiarak emintzen zeusen haititeri, amaitut izaten errezarioa. Da, tan, aniko tendezko zego.